Kaixo, nola ditzen zara? Hola, Josu Kodobika. Zenbat urte dituzu? 73. Nongoa zara? Ni Erandioko. Eta orain non bizi zara eta noiztik? Loiun, oin 57 urte. Zenbat aldatu da loiu hemen bizi zarenetik? Bueno, asko ez, haren bai baina asko ez. Zuretzako aldaketa ona ala txarra izan da? Bueno, guztako bardin da. Ze lehen bere gure bizia kanpoan izan da, Bilbon, eta oin bere bardin da. Eta zergatik uste duzu ez dela adibidez onerako joan aldaketa? Bueno, gupe, ez du ikusten hemen kambio handirik horregik. Vale, eskerrik asko. Ez da zetik. Asko.